Ongietorri ProTalent podcastera, atal berri honetan murgilduko gara burubelarri ingenieritzaren munduan, ingenieritzaren alorrean, eta egingo dugu Maite Agirrezabalaren eskutik, berak 15 urte egin ditu hemen Anpon, eta oso ibilbide interesgarria egin du. Berak kontatuko digu xehetasunean guzti hori. Maite, kaixo, ongietorri. Egunon, ongietorri. Kira, eskatuko izut asteko eta behin zure hitzekin kontatzeko zein alorretan egiten duzun lan eta zertan datzan zure lana. Ni ingenieritza taldeko zuzendari edo arduraduna naiz, momentu honetan, balbulatako dibision. Balbulatako dibisioa pixkat Indian eta Arabian eta Idiazabalen ditugu planta produktiboak, eta, esan dezagun, arlo global hortan zuzendari lanetan abilela. Hemen 30 piko laguneko talde zabal badugu, Indian beste 20 lagun, eta hori guztia koordinatzen. Tira, balbulez asko arituko gara, orain atal honetan, baina zer da balbula bat eta zertarako erabiltzen da? Oso simple esan da, balbula bat, fluido bat, likido, gas, kontrolatzen duen gai mekaniko bat dela esan dezakegu, etxe guztietan dugu iturri bat adibidez, hori balbula bada. Vale? Eta balbulak erabiltzen dira sektore ezberdinetan, energiaren munduan, ura tratatzeko zerbitzuetan, petrokimikan, eta beste hainbat industriatan. Eta nolako balbulak egiten dituzu hemen Anpon? Gu balbulak presio eta temperatura ezberdinetako errango oso zabaleko balbulak egiten ditugu, eta batez ere zentratzen gara oil and gas sektorean, petrokimikan, kimikan, minerian, eta orain sektore energia berriztagarrien sektoretan sartzen hasia gara, eta sapsiko sektorean, eta beste hainbat sektoretan, baina balbulak presio temperatura rango oso zabaleko balbulak, bezero baten espezifikazioetan oinarrituta. Eta osartuko zinak esaten munduko balbularik onenak egiten dituzuela, hemen? Gu beti saiatzen gara kalidade maila goreneko balbulak egiten, eta mundu mailan bezero nagusien konfiantza hori irabazten. Eta zergatik ez, esan dezakegu zenbait aplikaziotan mundu mailan erreferente bat gerala balbula gaintzan. Labur bat serio jarrita, ez dakit zaila den, edo nola definituko zenukenzuk, balbula bat diseinatzea? Balbula bat berez ez da produktu zaila, 30-40 komponente izan ditzake, mekanikoki ez da produktu bat zaila, baino bai presio, temperatura eta fluidoaren ezaugarrien baitan balbula bakoitzak bere ekarpen tekniko bat dauka. Orduan, guk gainera egiten dugu lana, normalen ingeniaritza handientzako egiten dugu lana, gero bezero final badago atzetik, bakoitzak bere espezifikazio teknikoak ditu, eta gero gure sektorean estandarrak eta arauak oso zorrotzak dira. Orduan, mekanikoki ez izan arren konplexua produktua bera, bai da gero osotasunean diseinu fase guzti hori erronka bat bidurtzen da. Fasea zari garela, zertan datza diseinu prozesu hori, ingenieritza prozesu hori balbulat egiterakoan? Lehenen diseinu kontzeptual bat garatu behar dezu, gero kalkulo analitikoak datoz, simulazioak, eta gero irudeko modelaketa, SolidWorks, softwarea erabiltzen dugu kaz munduan, eta hor dago garatu beharra irudea. Hortik atzetik lista materialazak eta planoak eta produzitzeko behar dan informazio guztia, eta hortik prototipadoa, validazioa, eta behin bat egiten dakizunean, industrializazioa, kopuru zabal batean balbula hori garatzeko. Eta aldi berean ingeniaritza talden beste arlo badago oso garrantzitsua baita proiektu kudeaketa deitzen duguna, tekniko ikuspuntutik, azkenean bai oferta fasetik eta pedido amaitu arte, bezerokin definizio tekniko hortan garapen hori. Akaso, kanpotik ikusten duenarentzat, balbulak ezagutzen ez dituenarentzat, teknologia hori ez da gehiagi bistaratzen, baina maila altuko teknologia erabiltzen da, ez da? Bai, guk simulazio mailan bai mekanikoki eta bai fluido dinamikan software ezberdinak erabiltzen ditugu, eta gero CAD munduan baita ere, irudeko softwarea SolidWorks erabiltzen dugu, baina horren atzetik beste erramenta pila daude, produktu konfiguradorek erabiltzen ditugu, produktu garapena semiautomatikoan egiteko, PLM prozesua daukago dokumentuen kudeak eta guztia burutzeko, CAD munduan bai gustatzaigu azken teknologian ibiltzea, azkenen gure proiektuetan bezeroak horrela demandatzen digu baita ere. Eta orain, inteligentzia artifizialen, adimen artifizialaren garaian gaude, ez da, transizio betean, nola aplikatzen da hau hemen, ze pixu dauka zuen kasuan? Geroz eta gehiago, azkenean bai egunero egiten diren prozesu ezberdinetan efizientzia ematen laguntzen digu,
eta gero datuen tratamentuan. Datu asko ditugu eta produkto prozesuak hobetzen laguntzen digu, inteligentzia artifiziala pixkanaka dator, geroz eta konfiantza gehiago ematen ari zaigu, baina bai, ja dagoeneko hanpon integratzen ari gara. Bai. Eta hanpoko beste talde batzuekin harremanetan egoten zarete, hartu emanean? Bai, hanpon ikuste dut enpresa pixka berezi edala, oso laua da, harremanak oso zuzenak dira talde ezberdinen artean, eta ingenieritzak bere izaeragatik azkenean erdi-erdian dago prozesu guztietan, orduan. Bai arlo komertzialakin, bai erosketa taldearekin, kalidadea edo produkzio mailan etengabeko koordinazioan gaude. Aipatu diguzu hasieran, aurkezpentxo hori egiten, koordinazio lanak ere egiten dituzula urte batzuetatik ona, koordinazio taldeko parte zara, zuzendaritza batzordeko parte ere bazara. Nola izan da ibilbide hori eta nolako esperientziari da izaten zuretzat zuzendaritza batzordean egotea? Niko mailako ingeniaritza ikasi nun, proiektua bertan egin nun hanpon, eta gero jarraitzeko aukera izan nun, eta hor, diseinatzaile bezala hasi nintzen, pixkanaka proiektuetan ardura gehiago hartzen jo nintzen, eta azkeneko 7-8 urten bueltan zuzendaritza lanetan nabil, eta zuzendari batzordeko kide naiz baita ere, horrek eguneroko gestioaz gain azkenan enpresan estrategian, definizioan parte izatea albidetzen dizu, eta horrek pertsonalki garapen izugarria da. Kontatu diguzu, zertzela datzuk eman dizkiguzu zure lana zertan datzan, baina nola deskribatuko zenuke zure eguneroko martxa hori, ez? Edo eguneroko lan egun bat, alegia? Egun guztia desberdina dira. Ni ez nator etorri, jakinen gainen zer egin behar dugun, eta 8 ordu lasai, ez. Eguneroko hanpoko martxa, desde logo oso dinamikoa da. Etortzen garenean, azkenean planta ditugu Arabian, planta ditugu Indian, egun hortan ze sustekoekin aurkitzen geran, dan alde batera utzi eta hori priorizatzeko, eta ez badago sustekorik, bilera pila bat, planifikazio bilerak, helburuen jarraipenak, estrategi definizioko bilerak, eta arratsaldean pixkat lasaitzen danen ofizina, nire lanak. Eta pixkat honi lotuta, betiko galdera bikoitza egiten duguna, zer da gehien gustatzen zaizuna zure lanetik, eta kontrara gutxien edo gehiago kostatzen zailago egiten zaizuna? Nire lana oso dinamikoa da, ez dago monotoniarik, ez dago aspertzeko lekurik, eta alde hortatik hori gustatzen zait, eta aldi berean erronka zailak, arazo zailak etortzen dira, eta talde mailan arazo horiek nola kudeatzen ditugun, eta azkenean erantzun hori bezeroaren gana nola iristen den, hori da, netzako parte balio gehiena edo gehien betetzen dian zatia. Gero talde mailan oso giro ona daukagu, eta nik uste alde hortatik, gauza polita asko ditula. Hori positiboa, eta gutxien gustatzen zaizuna? Askotan gure ritmo oso azkarra da, eta askotan gure lanan sakontasuna hobea izatea gustatuko litzaiguke, oreka hori bilatzea ritmoa azkarra eta sakontasun horren bioien artean. Azkenean epe muga batzu daude, eta ritmoa ezin da gelditu. Hori da. Badaukazu orain erronkaren bat esku artean, edo ze erronka esango zenuke dela, gaur egun nagusi zuretzat? RP implantazio fuerte batetik gatoz, duela 2 urte pasa, jada, eta oraindik atzerriko plantatan implantaziotan gabiltz, orduan hor prozesuak asko aldatu dira, eta oraindik estabilizazio fase batean gaude. Orduan bai estabilizazioa, efizientzia eman prozesu hoiei, eta hortaz gain, gure bezero nagusiak espezifikazio eta estandar mailan egunero adiri da exigentzia igotzen, maila hortan preste egoteko behin da berriz gauza ekintza bain batin beharra dago, eta hortaz aparte digitalizazioa gure ekipoan zinbesteko lana da, eta hori ezin da inoiz gelditu. Esan diguzu 15 urte daramatzazula hemen, badira urte batzuk, bada ibilbide interesgarri bat, zuk nola baloratzen duzu, nola baloratuko zenuke egindakoa? 15 urte hauetan gauza asko bizi izan ditugu, bai talde mailan da bai enpresa mailan, nik sentitzen naiz aukera asko izan ditutela hasteko eta enpresak alde hortatiko oso ondo erantzun didala, lantalde ona, pertsona giro oso ona, eta erlazio oso positiboa lortu ditugula, eta ni gustora nago 15 urtetako ibilbideekin, eta pertsonalki eta positibo profesionalki azten lagundu didanarekin. Kooperatiba izaera hori, kooperatiba izatea, zer da zuretzat indargunea da? Zer da zuretzat kooperatibista izatea? Ni nire familiatik ez dut filosofia hori gehiagi bizi izan nahi zen ere muan ez da ere gehiagi egon, nik kanpon ezagutu hori zer dan,
bi aurpegi ditu, niretzako oso gauza potentea da, azkenean enpresaren kidezea, jabezea, eta horrek bi gauza ditu, zuk definitzen duzu etorkizuna, zure esku dago, baina aldi berean responsabilitatea eta konpromisoa oso altua da. Orduan, bi hoien arteko oreka bilatzea da zaila askotan, eta lortu ezkeo pues, oso aberasgarria eta oso potentea da. Baina oreka hori lortza ezinbestekoa da, konpromisoa gurea da. Tira, imaginatu Anporen enbaixadore zarela, kanpoko bati ze argudio nagusi emango zenioke, edo ze ideia nagusi emango zenioke ona erakartzeko? Nik usteet daukagula merkatu bat eta bezero mota bat oso mundu mailan oso bezero potenteak, fakturazio mailan Amazon, Apple baten mailatan egon daitezke gure oil and gaseko sektoreko bezeroak, orduan dauka merkatu bat eta bezero mota bat, maila askoa eskatzen duna egunerokotasunean, teknologia aldetik eta talentu aldetik oso ondo prestatutako enpresa bat da, eta orduan mundu mailako proiektu eta erraldoietan parte hartu dezakegu, eta nik usteet, esperientzia bezala, eskaintzen duna oso kompletoa dela, gero aldi berean lan maila eta organizazio maila baita oso berezia da, laua da, erlazioko oso zuzenak dira talde ezberdinen artean, orduan gazte bati edo hasi berri bati, enpresa barrutik ezagutzeko aukera izugarria ematen dio, oso gertu ikusiko dituzulako enpresako funtzio ezberdinak, orduan. Bai merkatua, bai bezeroa, bai produktua, teknologia eta aldi berean garapen pertsonala ziurtatzeko eremu bat izango duelako bertan. Hortxe utziko dugu, Maite, eskerrik asko, oso azalpen argiak eta interesgarriak eman dizkiguzu. Eskerrik asko zuri, berdin.